Zesan dezu ez, zuretzako hori teatro esperientzial hori edo etzara leku bat uste zenunik hortik pasako zineanik, eta jode badara mazu tarte bat ja hori esploratzen egin bat modutara, eta ez dakit, badakazun zerbait esateko horren arira. Bai, bada, izan da sorpresa bat. Benetan oso sorpresa eta oso pozik naukan lan hori, bai hori eta gero masaje eskaner, ze hori ez nuena espero, aber nola saltzen duen, ze dira gauza erdi mistikoak. Baina, bai, horre, dago idazketa asko, idatzita dago, eta gu ejekutatzen dugu, egiten duguna, orain partitura moduko bat dago, nik zuri erakusten dizut, eta egun batean zuk egin dezakezu. Da erreza, nola baita egiteko, behar duzu perizia pitin bat, bati bat eskuekin, harriak ez jausteko, begien gainean, baina bestela, hori da. Baina bestela dago dena idatzita, da eskritura. Eta gertatzen diren gauzak dira arraroak, dago idatzita. Eta orduan hor gertatzen dena, nolabait, nik inoiz ez dut hain partitura dena hain idatzita izan dut, eta dena hain kontrolatua, nolabait. Nik egingo dudana dago oso kontrolatua, nire dator improvisaziotik, edo beti jarri naiz oso espazio basatietan. Behar izan dut, nolabait ere, hori da Israel Galvanen pieza erakartzen dauena, ze bera ere jartzen da horrelako leku zailetan. Eta hori izan da baita nire beti joera, jartzea leku zailetan, ez erosoak. Eta horrek, hor gertatzen diren tentzioak eta patetismoak, eta horiek izan dira nire lan egiteko modua, gauza honetarako, eta baiza ere horre ere sufritzen duzu. Eta da lehenaldian dagoen dena idatzita. Ez dago nolabait improvisaziorako eta ez dago zailtasun horietarako, esposizio horretarako modurik, ez? Baina aldi berean, gertatzen dena inoiz baino libreagoa da. Ze ez da gertatzen, nolabait ulertu dut antzerkiaren, como la cuarta pared. La cuarta pared. Gauza ez da gertatzen, ez pertsonan, ez neregan, baizik eta beste leku batean, interfaziaren zera hori ulertu dut. Eta hori oso polita da. Ze da oso gauza hurbila, eta asko zaintzen duzu, aldi berean idazkera dago, beraz ez da zu hor zaudela jartzen afektua ez dakiz zer, zaude jartzen lenguaia, eta topaketa beste leku batean gertatzen da. Eta hori egiten zuen bakoitzean ikustea da oso fuertea. Bai, karo, pertsonak aldatzen dira. Eta aldi berean dakazun pertsonarekin, ze hori publikoarekin gertatuko zizu beste pieza batzutan, baina horrezke pertsona dakazu parez pare. Bai, hori da. Eta, klaro, beste pieza batzuetan baita ere gertatzen da, baina beste, klaro, arte bizietan zu zaude hor erdian. Eta orduan badakizu asko dela zure figura, zure... Ni gainera, oso modu singularra daukat egoteko, eta orduan, ez dakit nola, idoizatzen ditut gauza guztiak. Eta beti nire erronka da partitura egitea edonork egin dezala, baina gero egia da nik asko singularizatzen ditut gauzak, ez? Eta honetan ez dago idoia erditik atera da. Eta hori polita da ikustea. Sartu aurretik hortan, nire izan galdetu masaje eskanerri buruz, hori adibez nik pieza hori ez ikusi, baina bai gogoratzen naiz ikusmenaren masajearen inguruan, ez dakit ze momentutan baina koinziditu genula, eta bai zen eukala uste dut gogo bat edo nolabait zu are gehiago kentzeko erditik eta nolabait masajea beste zerbaitek eman zezala edo, ez? Eta uste dut masaje eskaner hortik zijoala, baina hau da gogoratzen detenetik eta esan zenunetik, orduan igual... Bai, hor agertzen da, zan duzun bezala fantasia hori, nik ateratzea, erabat ateratzea. Eta masaje eskaner nolabait ideia horrekin sartzen gera. Baita ere masaje eskaner, irudimenaren, ikusmenaren masajean, gu ere egiten dugun einean plazer estetiko handia daukagu. Guk gertatzen diren irudiak oso ederrak dira. Aurpegiak, kateekin, edo nire gimnasia erritmikako medaiekin, begietan, oso gauza ederrak gertatzen. Daukagu plazer estetikoa egiteko, zuek ez duzu ikusten. Irudikatu hori da, eta irudikatu
kritikatu dezakezu kanpotik, baina gu dira oso politak, eta dago momentu bat nun oiala kentzen, oso astiro kentzen dut. Bai. Gogoratzen, hotzaren sentsazio hori bapatean. Ze, klaro, denbora horretara arte, eszena horretara arte, energi guztia dago aurpegian. Eta behar nuen pizka bat hori, segon gehiagik kargatzen bateratzea. Eta hori egiten nuen bakoitzean, egiten nuen, wow, hemen pieza bat dago. Bakarrik keinu horretan, oial bat, gorputzetik, ateratzea. Eta orduan, atoiren, traktoraren egon bidapena, beraiek foku egiteko luzatu nindutenean, zegoen ideia, makina bat, aparato bat, makina ni ez naizela egongo, masajea egiten duena, eta masajea da el gesto zero cinetiko de oial bat, hori eramatea, denbora guztian. Pertsona bat egotea eta oial bat gainetik pasatzen egotea, denbora guztian. Dela el gesto cero de la cinética eta baita ere del movimiento. Gauza bat mugitzen hastea, eta antzariok ere entrenatzen gara horretara sentitzeko ze momentuan gauza bat hasten da mugimendua eta ze momentuan gelditzen da. Horrelako antena bat entrenatzen dugu horretan, ez? Eta hor agertzen da masaje eskaner. Gero beste geruza batzu daude, kolorea ateratzen da, hainbat geruza, baina horretara goaz. Gero bidean ikusi genuen motorea jartzea eta nire ateratzea hortikan ez zela beharrezkoa. Ez zela, oraindik ez dela momentua. Eta orduan ni nago. Beste edoze pertsona bat izan daiteke ere, baina ni nago mugitzen. Ni mugitzen dute gauza eta ni nago gainean performatzen mantra bat. Erren mantra nago. Orduan, alde horretik ez naizen bestalden du. Ez zaren bestalden. Claro, es que nik ez dakit nolakoan pieza, baina nola dakadan incertidumbrarekin arazo handi bat, orduan nire buruak betetzen du automatikoki beti dena, nik irudikatzen dutenean aldiro masaje eskaner, jakin gabe zer da ez du galdetu. Osea, nizun galdetu edo zuri edo beste norabaiti zedan, beti irudikatzen duan rodillo moduko bat. Eta pertsona bat, como rodillo hortatik pasatzen. Hori zan nire irudia. Baina, kara, hau zan irudi bat, erabat gratuito, baina bat zu oraindik hor zaude. Hor nago. Da rodillo handi bat, baina pertsona dago geldik, kamila batean, kamila dago tuneatuta, daukagun subwoofer vibratzen dutela kamila, bai, erre hori, hautza hori esaten, tal, landuta, eta oial bat pasatzen da gainetik, rodillo batzuekin, izango balitz bezala zine proiektorearen barruan sartzen zarela. Eta badaukago kolore transizio bat, arrosatik arrosara, baina horitik pasatzen. Zen nahi nuen, una rosa es una rosa, pero una rosa amarilla es una rosa también. Claro. Gainera esan barruan, errearekin zuk badakazu ere bai, ez? Como romantika, osea, Gertrude Steinen hain justu ere zubia ondo egingo dugu, ez? Bai, hori da, zubia egingo dugu, ze hortze oialaren gainean pasatzen den rótuloa edo konjuroa, niretzat como el conjuro de los tiempos, niretzat gutxienez zauritik edo zanja masajitik eta hor lurpetik ateratzen hasten nintzenean, el conjuro de los tiempos zen una es tan romántica como realista, pasando por radiante, rabiosa, o sea, colocar la rabia, radical y realista, ez? Hori da, como... Erroio guztiak. Bost erre horiek dira, niretzat, orain nagoen lekuan. Karo, Pablok egin zizun, Pablok Basilikarako bere programarako egin zizun elkarrezketan egin justu ere orain konturatzen nahi ziala erroio guztiak. Claro, erre bakoitzeko. Kapitulo bat zen erre bakoitzeko kapitulo bat. Bueno, aizinean esaten pixka bat aldaketa hori edo ateratze hori ez, rajatik eta ikusmenean masajeko zaurira sartze eta kobazulora sartze hortatik pixkat kanporako bide hortan importanteak izan dian erre horiek aipatu dituzu adibidez. Baina baita ere, azken aldean egin dezun beste pieza bat iruditzen oso berezia da horta edo nor bat dantzan, eta hain justu ere masaje eskanerren, atoiko erakusketa horren inaugurazioan okerrez banaiz, egin zen lehenengo aldiz modu batera, pixka kontatuko diguzu historia hori nola izan zen?
Gero ezagutzen dut proiektu hori beste leku batetik nik ere bai, baina... Bai, horre masaje eskanerren hartzen dut berriro, ere bazegoen mantren, top mantra baita ere serie bat dauka, ez? Nun da mantrak hitzak hartzea eta beraiekin jolastea, baita ere oso gauza infantila, nola como la tecnología de jamón, eta hor zer gertatzen den ikustea. Eta baita ere irakurrita dantzatu, horiek izan dira nire hortzen dauden praktikak, hortze beti egon diren praktika batzuk, gimnasia batzuk. Eta horre masaje eskaner garaian, tarte horretan, Isabel Dena Beranek esan zidan hori, aurkeztu zidan Gertrude Steinen orguan dantzin. Nola zen mantra bat, eta berak esan zidan, hau uste dut egin beharko zenukela dantza irakurri, hildo horretan, praktikatzeko gauza bat. Eta orduan ni sartu nintzen horretan, ikusi nuen, eta claro, bai, absolutamente. Eta hor, zin nintzen ikasten, gehiago irakurtzen, ez irakurtzen nuen bai Stein, eta bai Isadora Duncan, baina zin nintzen gehiago irakurtzen, ez? Eta hori da, masaje eskanerrekin datorren bat. Baita ere, los 5 conjuros, los 5 letras, hitz horiek, badago rosa, eres una rosa, badago... Bai, Gertrude Steinek badauka poema hori, ez? Bai, hor badago horrelako nire mix bat, baita ere nik egiten ditudan mezclas pototxos. Normalian dira baita oso obedientea, baina hor gero gertatzen dira horrelako engendroak. Eta orduan, izatez, masaje eskanerren beti geneukan gauza hori da pieza honen aita Isadora Duncan izango zen eta ama Gertrude Steinen izango zen. Badago horrelako beraien omenaldi bat edo beraien arteko erlazio bat ere zein da romantikoagoa edo zein zen errealizaten eta romantikoa litzateke Stein eta realistagoa Isadora Duncan eta hori alderantziz iruditu, hor badago horrelako... Eta orduan, hori hasiera batean traktoraren gonbidapenean beraieke gonbidatzen nautela galeria batean zerbait egiteko, ni nolabait, alde batetik obediente moduan, ze oso obedientea naiz, gauza asko egin behar ditut, edo registroa, eta perfo bat, eta gero, eta baitaren dantzatik nator, eta ikusten duzu nola dantza, edo perfotik nator, edo arte bizitatik nator, eta nola zauden formateatu eta gonbidatzen zaituztenean galeria batetara ulertzen duzu egin behar duzula zuk ez du beste gauza bat, bai? Eta orduan horre gauza bat zen perfoa egitea. Perfoa egitea, horta honekin ikustea zer. Eta Gertrude Stein eta Isadora Duncanen erlazionetan horretan zer. Baina hor hitz egiten, eta horre Usue eta Ainada, baina bati bate Usuerekin esan zian, guazen makina egitera, guazen beste denataz ahaztera. Hemen ez duzu gauza asko egin behar, eta gero el registro, eta gero ez dakiz zer, eta gero argazki bat jarri. Guazen, ezaten genuena, bizikleta mountain bike hori egitera, de los 80, guazen makina egitera. Hori egin genuen, baina hori badago hortikan. Eta gero, iritsi zen momentua instalazioa inauguratzeko eta Usuetenak esaten zidaten, egingo alduzu zerbait, más tipo de lo tuyo, como hor. Orduan, oso modu bazkarrean, esan nuen, bai, itzultzera erderara, zen zegoen ez da erderara itzulita, eta guazen ikustela. Inauguraziorako, nik egiten dakidan gauza hori egiten, dantzatu eta... Eta testua esan, gauza maizagoa egin dezun gauza bada, ez? Zen lehen da biziko aldia zela ez irakurtzen baizik eta konpinganillo. Eta hori baita zen proba. Normalean egiten du dantzatu irakurtzen dudan neinean, inguruarekin. Baina lehen da biziko aldea nik entzuten dudala. Eta baita ere, Gertrude Stein, Isadora Duncan, hasi nintzen teknoarekin. Tekstoa ere badauka horrelako makina bat da, testoa bera, ni makinarekin nengoen, teknoa dantzatu eta egin nion nolabait bazen beste bertsio bat. Irakurrita dantzatzearen beste bertsio bat zen.
Baina zen ariketa bat inauguraziorako. Eta erderara. Bai. Eta orduan hori egin genuenean, hori ikusi genuen, aiba, berriro ere. Hemen, niko oso nabaritzen dut nuen. Hemen badago zerbait. Hemen dago zerbait. Hemen dago makina, hemen dago motore bat, hemen dago pieza. Dago, gero, garatu dezakezu ala ez, baina hemen dago zerbait. Eta Usu eta Ainar eurok begiratu gila eta esan genuen bai. Badago. Gero, zu ikusiko duzu. Baina, egon badago. Eta orduan ja hasi ginen, prozesu osoa. Prozesu osoa zela lehendabizi euskarara itzultzea, hori zela berez makina bat jartzea, nola hori egin. Gero itzulita zegoela, hori egitea, ni nahi nuen egitea dantzariekin, Isadora Duncanen bere dantzari musekin, Jone San Martin, besteak beste, zen Berta ezin izan zuen, Idurre Azko eta gero Jone Armezagarekin, unisonoan, hori ere lortu nuen, horretarako makina de dirua lortu, ekospenerako lortu, beti pentsatuta izango zela azken aldia egiten zala. Bai, pixka bat testu ingurua jartzeko edo, testu hori da Gertrude Steinek egiten zituen olako hitzezko erretratu batzuk egin izan zituen, eta jotako bat Isadora Duncan dantzariari eskaini zion, eta testuaren egitura da oso errepikapenean Gertrude Steinen beste ezaugarri bat, ez bakarrik erretratutakoa, baina kasu honetan asko errepikatzen da, eta aldi beran dantzari baino gehiago dantzan ikusiko bazenitu bezala, Isadora Duncan batean jende gehiago da ez. Eta zuek lehenengo egin zenutera zen, itzuli genuen testu hori Ana Garziak eta biok baita ere jende baten laguntzaz azken bertsioa guk sinatu genuen, baina tartean egon zian bai Usu eta bai Ainara Atoikoak, traktorakoak, baina baita egon zan Eider Rodríguez, egon zan Maria Salgado, egon zan Josefina Zuain, egon zan jende askor gure eta horretan laguntzen. Eta itzuli genuen, eta zuek berez zeneukaten asmoa egiteko behin. Eta hortarako lotu zenituen dantzari hauek, eta zer egiten dezue piezan berez? Hori, piezan daukagu testo osoa, poema euskarara itzulita, zu ezagutzen duzu, testoa berez zoramen bat da. Nik ere uste dut dela, Israel Galbaren hitz egiten nuen, como una obra menor de Isadora Duncan, gauza bat gertatu zela hor proba modua, baina gero ez zela, badauka bere, da imposible. Orduan, daukagu dena grabatuta, gu irakurrita, errezitatuta, grabatuta, eta beste aldetikan eskatu genion bihotzari egiteko pista bat, teknopista bat, poema horretarako, poema hori dantzatzeko. Eta orduan gu daukagu aurikolarretan belarri batetik entzuten dugu audiopista eta teknopista eta bestatik entzuten dugu gure ahotsa hori esaten. Eta orduan gu gaude errepikatzen unisonoan, egin behar dugula laurak, denok batera, eta egon behar dugu dantzatzen entzuten dugun pista. Karo, errezitazio osoa dira ordu terdi, dira 95 minutu dantzatzen dugun heinean. Eta hori egin behar dugu unisonoan, ez dela bat ere erreza, zu itzultzaile bezala da, zuek nolabait egiten duzuen lana, da oso lan bururako berezia. Oso interesantean niretzat ere, hor nola konektatzen garen, imaginatzen dut hori asko pentsatu dugu itzultzaileetan, baina egiten dugu neinean, konektatzen zarela honekin eta esatearekin eta dantzatzearekin da gauza bat oso berezia, deskonektatzen baldin badezera segundu bat galduta zaude, orduan horrek egiten du horrelako atentzio bat oso fina eta oso ederra. Aldi berean gertatu da, Jone San Martin dela gorra, eta beste Jone ere gorra dela. Orduan hori ere zen da oso lana interesantea, ez nuke izango polita, baina bai interesantea, ikustean nola bakoitzak entzun eta esaten duzularik, hor segundo horiek bakoitza mundu bat da, nola egiten duen. Eta orduan horre ere joan behar izan dugu adosten, saiatzeko, eta unisono imposible da. Orain egin dugunean bertsioan Donostin pizka bat hobe zegoen, baina lata guztiz.
Eta hori da egiten duguna. Aldi berean gertatzen den beste gauza bat da zenik eskatu, gonbidatu ditu dantza garaiki egiten dutenak, eta ikusten duzun oraino formateatuta gaude. Eta orduan, niri eta idurreri gutxiago, baina Jone Amezaga eta Jone San Martineri bate bat ateratzen zaigu el contemporáneo. Eta gauza da... La pluma del contemporáneo. Bai, plumaza, bakoitzari su pluma eta dantzario daukagun plumon. Eta orduan hori ere gutxiago, dantzatu entzuten duzuna, esatez ere, dantzari garaikidea egiten duguna, juten genean diskotekara ere badaukagu plumazo. Claro. A ver. Baina, hemen ere ateratu hori izan da lana. Gero aldi berean hori egon behar duzu Espainiak irakurtzen, orduan da oso erotikoa, gauza da oso fuertea, niretzat izan da oso... Erabaki genuen aurten ez, pasadan urtean egitea lana da hor limitean ere, ikusteko, orduan nahi genuen hori ere babestu, eta orduan egin genuen pinuen asambladan, eta bakarrik pinuentzat egiten genuen, izan zen registratu genuen, eta dago registratuta, baina nahi izan genuen ere babestu gauza hori, baina esperientzia barruan da oso esperientzia fuertea, da oso erotikoa da, ez da akelarre, baina akelarre modukoa, oso erotikoa jarraitzen duzu dantzan, juten da gertatzen horrelako alaitasun bat, zoriontasun bat oso bestia, eta niretzat ere izan zen interesantea nola amplifikatzen duen, teknologia dispositibo honek amplifikatzen duen dantzak berez, dantza garaikidea edo dantza berez daukadan horrelako handicap bat da. Zu dantzari bat dantzatzen zaudenean, sentitzen duzuna da itzela. Berriz kanpoan ikusten duzuna da pertsona bat mugitzen. Badago horrelako... Distorsio moduko bat, ez? Eta dispositibo honek hori areagotzen du. Gu arman sentitzen duguna da, da oso fuertea. Oso erotika, oso sensuala, eta kanpotikan ikusten dituzu lautipa. Horrela, gauza bat esaten, imposible. Orduan, hori ere interestzen ninduen. Egin zenuten pinuen asanbladan, baina gero egin dezue jende horrean, nik Donostien ikusi nuan, eta hor badago, justo oenain esaten egizeinan horren hildotik, ikusten ari egin janok, papatean dantzarako, dantza egin genuen guk ere bai. Eta nahi dizun pixka bat, izten juteko galdetu pinuen asanblada, pinuentzat egitetik, nola pasazteraten, badakit Donostia egin dezuela, eta esango nuke beste baratzara egin dezuela ere bai. Nola izan da hori jendea sartzea, momentu baten kaskoak hartzen ditugu han ikustera jungelanok ez, eta dantzaketen dugu bihotzaren pista horrekin. Bai, hori, pinuen asanbladan eta gero, berriro ikusi genuen, hemen badago. Nunbaiten hor asko babestu genuen publikoarekiko, ez genekien oso ondo zer zen eskutartean geneukana. Hor ikusi genuen bai, eta zer zilitzateken amplifikatzea esperientzia hori. Zu ikusten baldin baduzu hori, baina gu zerbait esaten ara, zerbait dantzatzen gaudela, baina ez duzu entzuten gu dantzatzen gaudena, hor gertatzen den esperientzia, eta berriz hartzen baldin badituzu aurrikularrak, entzuten duzu gu entzuten gaudena, baina ez gaituzu gu testoa entzuten. Ezin dituzu bi esperientziak aldi berean izan. Ez dezu denera akzeditu aldi berean. Ez, aldi berean. Orduan hori landu nahi genuen, eta hori izan zen baita ere Olatz de Andresen gonbidapena magostaldirako luzatuta, esan genuen goazen hau probatzera, eta gero baita ere, Donosti Tabakalera, La Sierra, Pinuen asanblada, testuingurua oso desberdina, jungian gehiago pizka bat gehiago tekno ambientera, argiekin eta horrela hori landu genuen. Eta gero hori, pentsatuta jendeak nola hartuko zuen hori, jendeak jarriko zan dantzatzen, ala ez genekien, geunden hortze. Eta orduan hor bai agertu dela teknologia berri bat, orain hasiko naiz praktikatzen, banago praktikatzen, baina zaten genuena, ditzen diodana, amabilidad radical. Gertatzen denari dena, eta tipo senyoraz. Bai. Senyoraz, tipo senyoraz. Datorrena hartzen duzu eta uzten duzu. Ez duzu ez da ere zer hartzen horrela de arrebato, esa horizontalidad berri. Horrelako, baina oso modu senyoraz, merazu da.
Bai. Me la suda, baina no me la suda, baina aldi berean orduan amabilidad radical. Landu genuen Donostierako kontzeptu hori, egon gian hori praktikatzen, arazo tekniko asko izan genituen, eta dana zen, como, baita ere geunden gaza garaian, zen, como, ez da hau, energia loa kenduko digutena. Diguna, gara unas privilegiadas de privilegiadas, o sea, 4 señoras privilegiadas aquí, hau egiten nahi duguna, o sea, hori ere buelte eman genion eta tresna bezala bilakatu genuen. Eta gure harridurarako hori filtratu zen. Aldi beren esan manizuna zen, guk asko komentatu genuen, lehengo eman zenio, nik uste pertsona bat eman zitzaizkiola lehengo kaskoak, oza, ez zala zabaldu zala, baina zabaltzeko modua, oza, jendeak kaskoak hartzeko gonbite izan zen, pertsona bat eman zitzaizkiola, eta pertsona hori atera zen, eta eman zuan dena. Eta orduan horrek ere markatu zuan giro bat, eta ni gaina nire lagun asko zeuden baitere pieza hortan, ez duen espero egongo zianik, eta orduan zan, zelako oparia, bapatean dantza egin alizatea hemen, eta orain justu esan dezun hori, aldarte hori izan zen, como hemen gaude momentu hontan, musika marabilloso honekin eta egun eder bada, eta guazen momentu hontan dantza egitera, ez? Eta pixkat nik uste dut, asko ez dit bat ere harritzen orain esan dezunean hori, ez? Lo de amabilidad radical, esan duen, bai, eske egon zan giro hori. Baina oso hasieratik. Kanpoan ere, gugen den azken momentu, oza, 100 pertson izan behar zuten, eta azken momentuan 200 eta ez dakizen bat. Gu, egon ginen saiatzen gu bakarrik, batean jendearekin, baina, oza, ni neukan sentsazioa, nintzela, como una especie de aurora boreal, ni egiten baldin manuen hone, horrela, jende guztia egingo zen. Alde batera joan. Ze hasieran zenuten kanpoan, eta bakalea kanpoan, eta gero sartu ginen barrura. Eta kanpoan ez egon dantatzerik, baina jendea zegoen dena a favor. Dena a favor. Gugen den, como, egin dezakegun nahi duguna. Nahi duguna. Eta orduan, eta gero egin dut beste bertsio bat Gasteizen, baina jani bakarri zeka. Azu bakarrizean. Da, nire gustatzen zait ondo ordaintzea, orduan baita ere gauza garestia da, gauzak ordaindu behar dira. Eta orduan, baratzen ez neukan baldintza horiek, ez direnak errezak izango lortzen direnean berriz ere egingo dugu, baina baita ere nuen probatu ia beste modu batean, beste eskala batean, ia izan daiteken gauza bat nik egin dezakedana. Baita ere nago probatzen. Eta orduan baratza zen testu inguru laguna dira, eta egin dut ni bakarrik, baina bertsio, dantzatzeko bertsioa. Ni eta bihotza. Baita ere orain ja erlazio hori oso ederraria izaten ere, gauzak ari dira gertatzen. Eta baita, funtzionat beste modu batean, baina funtzionatu du makarragoa, ni bakarrik makarragoa, baita ere baratza, koronazion auzoa, Edata Bakalera, Gabasan, baina baita ere, oraindik ez daukat distantziarik, baina ni berriz ere taularatu da amabilidad radical, eta berriz funtzionatu du. Jendea kostatu zitzaion gehiago sartzea dantzatzen, eta hori ere izan zen polita, baina juntzan. Eta horre egin nuena baratzan zan pinuen asambladako bideo zatitxo bat ekarri ere. Nolabait, ideia litzateke orain como izadora guzti horiek eta dantzari eta aurreko zera guzti horiek ekartzen jun, dena bata bestearen gainean. Testuan bezala. Testuan bezala, hori da. Horrelako zerbait dago ere. Testuan bezala gauza hori infinitoa dela. Bat dantzatzen denak gara dantzatzen. Denak gara dantzatzen. Izan nahian ari baita, onako honen taiterako beste batzuen. She was then knowing that everyone could be written. Esan nahiaren existentzian zela. Eta zera hartazen dena gogoan. Dantzan ari. Bueno, izteko modu hobea horrek ez zaitu okurritzen, hasi que azkenengo galdera bat egingo dizut. Hasieran esan diguzu hiltzatuta geratu zitzaizula Israel Galvanen Dream pieza, nori hiltzatuko zeniokezuk pieza hori? Dream, ez? Dream, bai. Eta niri horrela... Niri poz ez daukat erantzun. Niri poza, garai horretan Maria Salgadok ere ikusi zuen. Bai.
Eta neukan, eta Mariari berdina gertatu zitzaion. Eta hori niretzat izan zen pieza, izan zen posa hundia. Maria Salgadori ere pieza hori, eta ez beste, Israel Galvenen pieza hori iltzatuta geratu zitzaiola. Bai. Niri asko gustatuko litzateke zu ikuste hori eta ia... Bai, nik ere gogoa dakat ikusteko. Ez dakit zen, nik uste dut ez duela berriro egingo, baina bueno, ia ere horrelako pieza bat, horrelako parametroekin iltzatuta, zuri iltzatzea, bai. Jo, ze ondo. Bai, nahi dut iltzatzea, nik pieza bai. Mi esker Idoia, zure eskuzaltasunagatik beti.